Jaiotzen garen momentutik, hasten gara zahartzen. Gaur, beti izango zara, atzo baino zaharragoa. Adinak, lanak, osasunak, modak, zerk definitzen du zahartzaroa. Noiz hasten da zahartzaroa? Zahartzaroaren inguruko irudi eskorre eta infantilizatua daukagu orokorrean. Zahartzaro hitza entzun eta burura datoskigu ezintasuna, memoria falta, gure pentsioen ziurgabetasuna eta bakardadea. Baina datuei erreparatuz gero, errealitatea bestelakoa da. 75 urtetik gorako pertsonen 20% baino gutxiagok laguntza behar du garbitzeko, janzteko eta jateko. Aldiro, altuagoa da gizakion bizi itxaropena. 2050erako kalkulatzen da munduko biztanleriaren 6/1 75 urtetik gora izango dituela. Gaur egun, 10 biztanletik batek du adin hori. Ia, erdiak. Bilakaera ikusita, gure bizitzetako garai importante bat izango da zahartzaroa. Geroz eta luzeagoa, eta derrigor, geroz eta anitzagoa. Beraz, zergatik ez dugu gaurtik hasita, etorkizunari begiratu eta zahartzeko moduez hausnartzen. Nik behintzat badut asmoa zahartzarora iristeko. Gaur, zahartzaroa. Ta bihar zer? Zahar eta alai posible da. Zahar eta rebelde posible da. Zahar eta eder posible da. Begiratzen didazu, begiek irri egiten dizute. Zuk ondo pasatu zu dantzan? Ni bai, ni bai. Claro, oin ulertzen ditut gauzako, beto. Ni bai, oso ondo pasatu dut. Edo zein edaderekin ligatzen da dantzan? Bai, dozeinekin. Eta pentsatu duzu nola zahartu nahi duzun? Bai, hori askotan pentsatu. Komunidadean, negure jendearekin zahartu. Jendearen ingeruan eta belaunaldi ezberdinekin nik uste beharrezkoa dela. Epa! Bueno. Motomami. Benetan, Ala, txabal. Zahartzeko modu tradizionala desagertu daia erabat, eta orain eredu berri bat asmatzen ari gera. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da. Aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da. Ni zaharra naiz. Hitz hauek esan alizateko nolako lanketa egin behar da. Arantxa Horreta Bizkaiak azalduko digu berak nola bizi duen zahartzaroa. Aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz. Kaixo, Arantxa. Kaixo. Hola. Egunon. Zertan ari zara? Ze bonzaiak gustuko, ez? Bai. Guantxe bururatu zait. Bonsai hau zaintzeko, egin behar den lehenengo gauza da, aukeratu ze adar, gordetzen dezun da ze adar ez. Azkenean, idazteak antzeko zerbait du. Idazten dezu pila bat, eta gero erabaki behar dezu, zer gorde eta zer bota. Eta eziketarekin ere zer ikusila du. Zua irizean norbait ezitzen, eta erabaki behar dezu, ze indartu bere joeratik, eta zer alegindu baztertzen, azkenean, dena bat da. Eta bizitzak ere badu lakorik. Bueno, lagunduko didazu gero Bai? lore polit bat edo aukeratzen. Bai, baina kontatu behar didazu, ze baldintzetan nun egongo dan, ze argi izango duen. Dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Aldaketa sakonak gizartean, zoritxarrez, gertatzen dira oso mantxo. Behar da, hori asentatzeko denbora asko. Minoria batetik zabaltzeko, eta aldaketak, hori kosteintzeite, niri onartzea, baino nola da. Aldaketak mantxo ematen direla. Bai. Esate baterako, zahartzaroaren inguruan, daukagun ideia izan duguna, adibidez, zure gurasoek zeukatena, zuk daukasuna, zeme alabekin ikusten duzuna. Nere gurasoentzat oraindikan zegoen
sartzeko modu tradizional bat. Eta tradizioak balio zizun. Baina zahartzeko modu tradizional hori ia desagertu da. Eta orainari gera zartzaro berri bat asmatzen. Baina nahin batentzat harrek balio du, eta niri ondo iruditzen zaite. Zarra esaten dugu, eta irudikatzen dugu persona bat, aulki eroso batean eserita, aldala sutondoan, txapa sartzen. Zarrei tokatzen zaigu gazteei txapa sartzea, eta esatea nik gazteetan egin nuen hau beti oroitzapenekin bueltaka. Nostalgiaz. Bueno, nahi duenak egin beza. Nik ez diot ezetzik esango. Baina nik ez dut horrela zartu nahi. Nik ez, eta beste batzuk ere ez. Zuk nola zartu nahi duzu? Aukeratu dezaket, hori da importantea. Lehen ezintzan aukeratu. Nola zartu nahi dudan? Aldudan ondona eta zartzaroari iraganetik jartzen zaizkigon mugak gaindituta. Zeintzuk izan daitezke muga horiek? Adin honetan hau tokatzen da, adin horretan beste ura. Nere adinean tokatzen da, eta hori esaten dizu gizarteak behin da berriro, niri tokatzen zait, disfrutatzea eta atzeden hartzea. Listo. Hortik aparte ezin dezu ezer egin. Hori da dagokizuna, eta zergatik, bale? Konforme, egizu, ez deskansatu. Nola deskansatu? Deskansatuko dut hilda gero? Nik ez deskansatu eta disfrutatu bakarrik egin nahi? Hil ere ezin diteke esan. Baina esaten da joan da, baina esaten da juntzaigu, zaharra ezin da esan, hil ezin da esan, baina zahartzen gera eta hiltzen gera. Hitzak hori iskutatzen badu ere. Rasca yo cuando mueras quieras tú. Rasca yo cuando mueras quieras tú. Tú serás un cadáver nada más. Zartza bildurren batezeak, baina aldetan bitarten da azkene arte, dantzan segi. Erritmo handiarekin, zahartzaro aktiboaren aldeko apustua egin du Jose Mari Orbegozok. El médico me dijo que quitara el café de mi vida. Solo tomo 3 tazas al día y él está muerto y yo viva. ¡Hey! Diagonales. Pasé contigo, quisiera olvidarla, pero no es por... Kaixo, hola. Zer zatu eta? Hola. Dantza apuntatzea o zer zatoz? Nik zuek ikustera. Zu dantza nahikoa ikusi dudala, eta nik ez nukela maila emango, zuek bezala. Ez. Dantzari hona dia. Bai, ez da? Honak. Ondo pasatzen dozue hemen? Zue bai, pasatzen dozu ondo berein. Obezen atozen dia poltzan, merindi hartuta, eta ordu edo maile jarri eta merindatu lehenengo, eta gio dantzain da, hauze horiek. Haze plan guaia, ez? Bai. Ondo pasatzen dozu? Regimenako oso onak. Bueno, gero erretzen duzue. Gio batzuk iten dut, tortilla bezatzuk kroketak iten ditue, gauzek eta ekartzen ditu eta... Bueno, segi zuenean, Bai. ratutxo bat, nibaldin baduzue, eta gero zuta biok hitz egingo dugu apur bat. Konforme, bai, ondo. Guerrilla. La última noche que pasé contigo, quisiera olvidarla, pero no he podido. La última noche que pasé contigo, tengo que olvidarla por mi bien. La última noche que pasé contigo, ¡Básico, base! la llevo guardada ¡Venga ahí, esa cadera! contigo. Y aquellos momentos en que fuiste mía, tengo que olvidarla por Diagonala, guase! Zer eman dizu zuri dantzak? Edo zer eman dio zure gorputzari dantzak urteetan? Bizipoza eta
satisfazio asko. Txapelketatan da parte hartu dugu, eta txapelketa mordu garritugu, Azpitiko herrira, eta, bueno, horta xeredik gaudera. Eta ez erdoiltzeko aitzakia bat? Bueno, aktibo segi, eta hori dantzan, ezain nuke, laga bai, baina ni dantza segituko, neure kasekapen nidorren da dantza segituko. Dantzan jarraitu dezakegu hil arte. Bai, ni dauzkete ikasle dauzkete 5 urtetik hasi eta 85 urte arte. Ni dauket ikasleek 85 urtekin. Nik egiten dudan dantza mota eta zuk egiten duzuna ez dira igualak. Ez zatelako heltzen, baina bueno. Ez dugulako hainbeste elkarrukitzen. Bai, hemen pegaute juten gea. Jaro, zareko dantzatan, juten gea pegauta. Gero zer gertatzen da, egiten ditugu afaiak. Azte bukaeratan ertetzen dugu kanpoa tokikio daude dantzaiteko, zaloeko dantzak eta latinoekiteko. Orduan, karo, da hori. Ligatzen da? Bai, asko. Ez apur bat, asko. Eta hor berdin du adinak, ez? Eta mutilak, dantza ondoite balemazu, neskako gitzituzu, ondo. Begiratzen didazu, begiek irri egiten dizute. Zuk ondo pasa duzu dantza? Ni bai. Claro, oinu ulertze ditut gauzako, beto. Ni bai. Nik oso ondo pasa dut. Edo zein edaderekin ligatzen da dantzan? Bai, gauzinekin. Bada adinik dantzari usteko? Ez. Ondo bat zaude eta hankak ondo bat emazkazu. Zer da beharrezkoa, hankak? Eskuak, memoria? Dana. Hankak, moitzeko. Eskuak, emateko. Eta memoria, nolan eska eman berdezun, transmititzeko. Dana berda. Jubilatuekin ere ibiltzen zara? Bai. Zein da jasotzen duzun feedbacka? Nik ikusituen dantzaiek ikaste bena, disfrutatze bera. Dantzari onak, otxarrek igualtzat. Baina disfrutatzen ben bitartian, hori satisfazio handia da. Irudikatzen duzu eszenatokirik non agian momenturen batean gorputzak ez du erantzungo dantzan jarraizeko? Bai. Igual apokaliptiko jartzea da, baina zahartzaroa baki guztarra daukan. Ez da pentsana, baina hori momentu txarra izango litzake. Momentu txarra, baina torrikoana. Edo agian ez? Bueno, agian ez. Baina, bueno, nik izate nik leheno dantzan ez da nire tokian disfrutatzen, neu dantzaiten. Baina, oin, nire ikasle, ez da nire ikustia, dantzan, eta txapelketak erabazten hola dikustan, hori nezako da satisfazio, neu engo manitzik entzela. Zahartzaroa komunidadea behar du. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for high-tone plays. Gazte askok bestaldera begiratu duten bitartean, Ainara Lukek zahartzaroari aurrez aurre begiratzen dio. Berak aukeratu du zaharren artean bizitzea eta bere helburua da zubia eraikitzea gazteak eta zaharren artean. My baby don't care who knows it. My baby just cares for me. Ainara. Aizo. Egunon. Egunon. Zelan zauz? Ondo. Hola. Itzeingo dugu ratutxo bat? Ba, inoski. Hemen daukazu dela maitxo politau. Ederra, bai. Ainara, azten bat denbora dara mazun ben bizitzen? Ba, zaroain jaingo ditu 2 urte. Etxe honetan 2 urte. Horrelako proiekturen batean egon zara, aurretik? Hola pertsona adin desberdinetako proiektu baten, holan ez. Baina, komunidadean bizitzea, bai. Eta nolakoa izan da hemen bizitzea? Nola aurkitu zenuen aukera hau? Auzo honetara heldu nintzen, auzo honetan dauen beste baserri batera, eta proiektu, alkar bizitza esan ondo atera, eta ikerrek esan zoztan, gure baduzu etxe honetara logelak dauz, eta neba oso hona etorri bizitzera, ba. Zuk argi zeneukan, hau zela bizitzeko nahi zenuen eredua. Horrelako leku batean, baserri batean? Bai. Apur bat gerontologia ikasi neban, eta helduen munduan ezagutu nuenetik, maite minutu nintzen
intergenerazional proiektuetan eta gineban tesina horren ingeruan, eta, niretzat argi zegoen, nik ez neukala dirua, eta lokaibak oso garestiak dira, eta helduak etxeak dekie, baina igual ez horren beste sare sozialak. Zenbat urte ditu kandik? 85, usteot 5. Eta berarekin harremana nola eraiki duzu? Han adibidez esango nuke komunikazioa hitzekin ez dela izan. Gehien bat izan da, ni laguntzen dio eta SEOa edo egiten. Hor bai, nik sentitzen da fusionatzen garela. Azkenean bere intimitatea da, bere munduan sartzen naz. Baina batzutan ez dugu hitz egiten, dutxa guztian zehar, ez dago ia hitzik. Beste komunikazio mota bada. Zuri ingurukoek, lagunek, familiak, zer esaten dizu? Zer galdetzen dizute? Zoratuta nagoela, ea noiz lortuko da nire bikotea eta nire pisua, bai. Bai, beste batzuk esaten dira, Jose polita, nik ezin izango nuke holan bizi. Nire itari asko kostatu zaio, egia esan, zezauz bizitzen holan, pertsonaldu batekin. Zeo zer desberdin egiten dugunean, jendeak edo harritzen da alde onera edo txarrera. Bueno, niretzat zeo zer naturala da. Hemen bizi ostean edo bizitzea emondozta ze garrantzia dekon zahartzaroa zaintzea etxean, gehien bat. Bakoitzak nahi duen erara, kandi badeko beroiturak egoitza batean ezin litzateke jasangarria izango, baina da berak behar duena eta berak nahi duena, berak aukeratzen dituena. Bai, baina era berean familia guztiek ezin dute bermatu. Zaintza hori. Zerbitzu gehiago eman barko genuke, eman barko zuten gobernuak. Nik ez dut uste egoitzak direla... Soluzioa. Ez. Egoitzak izan alda, zahartzaroko zati baterako. Igual pertsona badia hoean dauenean edo beste prozesu batean. Baina jendea herrian egon behar da. Eta egoitzak non daude? Herritik kanpo, ia gehienak, ez danak. Baina bestera batera. Ez dut zinisten egoitzetan. Egoitzak bai, baina bestera batera. Gaur egun ezagutzen ditugun egoitzetan ez dut zinisten. Ze proiektzio ikusten diozuzuk proiektu honi? Oraintxe bertan gauden moduan bezala, bai ikusten dut urte batzuk hemen bizitzea. Bai. Kontua da, 2 urte dara matasula hemen, baina baldin bazoaz afektu asko gudatu behar dira, ez? Bai. Ez da beste bizitza proiektu batu ezala. Pixukideak izango bazenitu bezala, edo hau beste kontua da. Horregatik, batzutan horrek bai inbertitu behar dozun denbora, hainbeste denbora, beste gauzetan ez dozu inbertitzen. Baina oraintxe bertan erosonago, topatu dugu oreka polita, eta azkenean zuk ezin, nik behintzat ezin dut esan urren urtean holan egongo garela. Orduan, bizitzak esango dago. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever, forever and ever, forever young? Lehen adibidez, bazen egoteko beste modu bat, ez? Zahartzaroari begira. Hau da, heldu izatea edo urteak aurrera zijoa zen enean, esperientzia gehiago, gogo gehiago, ezakit eta heldu arora heltzen zinenean, posizion batean zinen. Gaur egun ordea, heldu egiten zarenean, heldu arora hurbiltzen zarenean, sartzen ari zara. Baina horrek du 50 urte edo idea horrek, baina nagusitu zegu guztiz. Eta horrek bideratzen gaitu jokaera patetiko batera. Nola zaindu itxura, nola zuk edonori esaten diozu. Daukan itxura daukara. Esaten diozu, dakizunean neri, esaten didazu, nik esaten badizut, 75 urte ditut. Zuk, esan behar didazu. Ui, uste nun 10 urte gutxiago zen ditula. Edo 15, bildurri bota. Zuk bota hori, edon hori, eta seguratzen dizut. 1, sinistuko dula, 2, pentsatuko dula, atera diotetekina inbeste esfortzuri, eta 3, hori dala etxera junda kontatuko duen gauza lehena edo adiskidei. Atzo esan zidaten, 15 urte gutxiago nituela patetikoa da.
Baina, zelako sentsazioa den, ez dakit zuri nola gertatu zitzaizu, baina batzutan, 30 pasatzen dituzunean, ematen du, zahartzen hasten zarela, ez? Gizarteari begira. Nonbait, oraindik ikasten ari zara, oso gaztea zara, baina? Orain bizitzaren gailurra gaztaroan dagolako. Lehen, helduaroan zegoen. Lehenago, segurasko zartzaroan ere egon zan. Baina guk ezautu dugun gizartean, bizitzaren gailurra helduaroa zan. Orain gaztaroa da. Eta, hala, edo zer gauza da zilegi, itxura gazteago ematen baduzu. Egon da momenturen bat bizitzan non zu hasitzaren zahar sentitzen? Ez da, sentikitzunari. Ni ez da emakume sentitzen naizela, ni emakumea naiz. Ni ez da zahar sentitzen naizen ala ez, ni zaharra naiz. Sentikizun hori subjetiboa da, objetiboki ni zaharra naiz. Eta ze iraultzailea dan esatea zaharra zarela? Bueno, badirudi baietz, nik propio esaten dute, provokatzeko, ze bere ala etorriko zaizun batun bat esan ez. Ez zaharrak trastoak dira, edo zaharrak trapuak dira. Zaharra naiz eta lotzatu behar dut, disimulatu behar dut, barkazioa eskatu behar dut, zer egin behar dut. Azten da urteak aurrera doazen einean, pentsatzeko modua aldatzen da? Zahartzarora urbildua ala? Bizitza beste modu batera ikusten azten da? Ez. Hor zahartzaroaren inguruan, gaztaroaren inguruan bezalaxe, ideologia bat dago, eta ideologiak agintzen du, nola pentsatzen duzun, ez adinak, ez sexoak ideologiak agintzen du. Ze ideologia da hori? Oraintxe bertan indarrean dagoena? Gaztaroa da la bizitzaren gailurra, hortik aurrera galbiderako bide bat besterik ez dela gelditzen, zaharrok ezin dugula, eta gero gaina, ezin dugula gauza, ze demontre egiten dute gaur egun, gure kaleetan manifestatzen diran pensiodunak. Zartzaroaren kontra, zartzaroaren iritzi orokorraren kontra, ez dira disfrutatzen eta insersorekin bidaiatzen ari bakarrik, ari dira zure eta nere bizitza hobetu nahian. Hori ideologia da. Era beran, kristoren deskonexioa dago, ez? Gazten eta zaharren artean. Asko kostatzen da horrelako foroak sortzea, non egon daiteken ez dakit esperientzia trukak eta hori. Gaztea izateak ez du bermatzen ideologia aurrerakoi bat izateak. Gaztea askorentzat, zaharrogera, ez dute pentsatzen. Alderantziz pasakea beste muturrera, guk ez daukagu zer irakatzei da. Bueno, nik ez daukat zer irakatzei, baina beste askok badute. Ezakit. Zuri, noiztik aurrera iruditu zitzaizun zahartzaroan sartzen ari zinela? Sortzen ari ez dakit, baina nazio batuek esaten dute erretiroaren momentuan egiten dala bat zarra. A ber, ni hurbiltzen hasi nintzenean hori 75 urte zen, oain 77. Bueno, bale, datorren urtean 78. Baina hortik gora nik 75 ditut. A ber, oain zarra ez banaiz, noiz izango naiz bat zarra? Jose Mari, hau da zure bazterria? Hau bai, nire jaiatzeko bazarria. Zenbat urte ditu, bazterri honek? Bazarri honek, esaten du zaharrenetakoa dela, laron bapai. Arrotasunez izan dezakezu? Bai. Lauron urte dituela? Bai. Eta gainare, bostan ari geha eta danok ame jaio ginen. Inorez geha Donostian jaio, danok amitxe. Etxian? Etxian. Hemen? Eta zuk zenbat urte dituzu? Ni 58. Eta 58 horiek nola esate dituzu? Bazterriaren 400 urte horiekin alderatuta? Bueno, nire bizitzaia gauza asko izin dia. Hame jaio nintzen, gioia 4 urtekin jaskolatik gatean nintzen,
Ez nun balio eskolako, goik ez naukan eskolako, eta orduan ja tabernan hasi nintzen, 14 urtekin. Oin ez da azten, baino garai hartan bai, 14 urtekin tabernan hasi nintzen, egun guztia lanin, goizetik gabe arte. Eta bizi guztia hosteleian, da gero erabaki nun, dantzan hastia. Beti txikitatik guzaitzat dantzaitia. Eta erabaki nun, dantzan eskola ikasten hastia, Donostian. Eta orduan hasi nintzen Donostin, eskola baten. Eta, irakaldik ikusiten, balio nula eta hasi nintzen hastian ordu tardi. Eta gero bukanun, egunero, aztenetik larun batea, atzaldeko 5:00 gaueko 11 arte. Egunero. Eta ja 5 urte erabaki nun ja, dantza eskola montatzea. Jose Mari, zuk esango zenuke, harin bizi izan zarela? Bai, harin da lasai gainare. Jo, momentu txarrak nire bizitzan ditut. Esan berda, Perrota zazpikin, Donostiko Keskon dantza nintzela, bakatu nintzen, dantza inda, zan Donostiko festa bat, eta eman zin muerte subita, nintzen hilda. Orduan, zauden ambulantziak eta bertan zauden, jende asko zehon, da bertan zauden, larri, honintzen hilda 5 minutu, eta que, ingresatik nituen, da, ertenun handikan ertenun, ez nire momentu izingo, eta, medikamentokin da bar, da, dantzan ezan nuna bezegitzi bat laukan, da, ezan bizitzia ezan normala iteko, eta, bizitzia normala indet, oin arte. Eta zer dago bestaldean? Zer dago bestaldean? Zu joan zarela eta itzuli. Ezaten duea, argi bat da, nik juritzen da, nik ustete atzea, izan zian bueltatzeko eta atzea buelta iritzu. Horitzen dozu momentu hori? Nola mantzen nion buelta? Nola? Dantzan segiuta. Nire bizitza dantza izin da, eta jendiakin da, jendetartian, da gustatzen ez hoxe da, eta nik, bizitze hori eta guztua nola itetan, buelta manilon. Orain nola sentitzen zara? Nik uste nila, inberrekuak inberritutela. Ez eta horrekin esan nahi, gauze laga inberriotela lan nahi. Baina zain nukenik, pozik sentitzen naiz. Pozik egin gauzakin. Eta zahartzaroa zer da? Zer da? Bazutan bildurra, Mateu. Zergatik zahartzaroan pentsatzen dugunean etortzen zaigu burura eriotza? Zergatikan, dezgozu bilobak, Iloba ja berrota 5 urtekin, bilobak ja azten, komunio eta egiten, da zeikustezu ilobak berrota 5 urtekin, bilobak 16 dauzkat, esan nuke, karo, gorazoaz. Atzeti datozte jendia azten dihoazte eta zuzartzen zehoazte. Ja pentsa berdezu beste modu batea. Lehen dutzen pentsatzen, dantzan alde batea, bestaldea, ibitze zinean, da ondo, baino, ja pentsa berdezu, dana ezean aiek jubilauta daudela. Orduan ja, bizitzia ikusi berdezu beste modu batea. Eta ze modu da hori? Ze modu da? Nire idea da, bazarrian, hemen anaiekin da gozau, ilobakin da, eta gero Benidorr gustatzen bestea. Eta Benidorrea denbora pasatu, bestea anaiena eta bazarrira etorri, tiakin da egon, da zure familiakin. Urteak bete ala, joan alzaizu aldatzen bizitzarekiko ikuspegia? Oinartez. Eta nik, bajonazu o aldatu, urazu jundienetikan. Ordun bai, ordun ja, ezaten bezala lei de vida, baino ja, bizitza aurra dihua. Oinarte nintzen sekule familiko ingeniorre faltatu, amona bai, baina amona hiltzala 30 bat urte izango ja, orduan, karo, beti danok egon geha. Eta oin, urte terdin bila jutia, golpe ondila orduan, bajona, ez ezanen nuke, utza ondila. Nahi eta arreba izatea, zue dauzkezue, zemiek, ilobak, nik ez, ni bikotiak gino ondo arrebatzen naiz, baina desberdina da. Desberdina da, zu itxagutezea eta beste biloba berria dator, da orduan, beti familietan zemiek eta daudenian, beste bizipoza jende gino etortzen da, karo, nire kasuan ez datorren jarre. Eta mutzen zaizu, zeme alabarik izan ez izana?
Ez niztegu nik gustatzen ez zera, ez gustau, umi gustau bai, baina ni ez nahi sekule prepatuta egon umiko kitzeko. Ni guztai izan beti libertada ondila, nahi detena itea, ala xindet, nahi detena. Orduan, oin bezala, bueno, bani joa kanpoa eta nik maneta hartu eta kanpoan joa, nek ez daukete umei esplikazioik eban berrik eta umei laga berrik eta bilobaik zaitu berrik, oin dana ezatzetamak biloba zaitzen nahi dia. Ozaik egin ezak dinero zaitu berrik. Adortatik ondo. Eta hori nahi sekule preparatuta egon, umiko okitzeko. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala, zure begi urdinetan. Ainara, zuretzat zer da zahartzaroa? Esperientzia handiko garai bat. Azkenean, zu zahartzaroan sartzen zarenean, esperientzia pio bizi izan duzulako. Kilometro batzuk adituzu. Hori. Onak txarrak ez daki, baina esperientzia bat ekozu orduan. Badaukazu mugarriren bat, hau da, momenturen bat pentsatzen duzula, bale, hemendik aurrera, zaharra izango naiz. Ez. Ez zahartzaroa zer da? Zenbaki bat da, zuk sentitzen duzuna, nik esaten diete, zahartzaroan dauzen pertsonei, zu zaharra zara, zu pertsona zara, esperientzia duen pertsona, baina pertsona jarritzen duzu izaten. Beitu behin esan zidaten, Andra batek esan zoztan, esan zidan, eske ni zaharra esna sentitzen. Ni konturatzena zaharra nazela izpilura ikusten dudanean neure buruak eta zimurrak ikusten ditudanean. Bestela ni sentitzen naz, aspaldian bezala, holan, energiarekin eta alaia. Orduan, zer da zaharra izatea? Nire gurasoak oraintxe bertan jubilatuak dira eta bizi dira oso ondo. Batzutan igual tabuei lotutako garaia ere badelako, ez? Baina munduan, edo geure soziedadean behintzat badekogu tabu hori heriotzaren ingeruan, ez? Eta ze polita den. Nik behintzat arronago olako prozesu batean egoteko. Parte hartzea. Osa, nire abuelaren prozesuan egon nintzen eta oso opari ederra izan zen. Eta ez dakit, igual biharkandi zeo zer gertatzen zaio. Inoz bai gertatu zaigu, igual gaizotzen dala edo, eta, bueno, ez da erraza. Baina hor dago, eta bizitza da. Jaiotzen gara eta hiltzen gara. Make me happy, when it's cute and funny. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. And let me fly, it's no time to cry. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Arantxa, eskatuko dizut laguntza, lore bat edo landare bat erosteko. Argi apur bat izango du. Etxe barrukoa. Etxe barruan egongo da. Eta ez aizkit landareak hiltzen, baina ez naiz euren gainean egotekoa ere ez. Euren gainean, bueno, bentsat, gero, nahi dezu. Ez ditut gehiagin mimatzen. Nahi dezu, iraungo duen zeo zer, Bai? edo flash egingo duna hauek bezala, eta gero iraupen handia izango ez duena, zen ezu. Iraungo didana. Hori da, edo zu artifiziala, edo ez. Ni gehiago edo naiz, zu txikia. modo avion. Bale, gaso no. Horrekin badaukagu zerbait. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Txilarra, agilan, baina etxe barrurako ez. Etxe barrurako landareak ez dira jaio etxe barruan bizitzeko. Beitu, hauek, hauekin ez dezu arazorik. Beitu, eta hor pila badaude. Horiek ez dituzu ez da gure estatu behar. Ez da hilean behin ere. Orduan, beitu, zu bezalako alperrentzat, alper landariei dagokienez. Ez nahi zure bizitzaken sartzen ari, hemen ikan baton bat aukeratuko nuke. Bale, ados. Eta, segurasko, pazientzia baldin badaukazu, Bai. Hartu ontzi bat, bonsairako balio dezakena, bandeja bat demagun, Bai. eta egin osatu paisai bat. Horrelako bat baino gehiago hartuta? Bai. Ados, horrelako gauzan bat, ez? Horrelako gauzan Baina bat. nik nuk itxan egin dezaket. Adibidez, beitu, hartu hori, sukulenta dela ere bai, eta jarri aldamenean hauetako Txikitxoak. txikitxoak.
Hau, gorrizka da, ez da? Hau oso guaia da, oso Bai. polita da, asko gustatu zait. Orduan, guazen kontrastea bilatzea. Baina lehenengo, ontzia behar dezu. Egongo dira. Bale, Adibidez hau. bale, Jartzen dezu, hau hor barruan. bale, Hola. bale. Eta bain gainerakoa osatzen dezu, Uepa. nahi dezun landariekin. Bale, ze guai. Hilean behin urpixka botatan. Ilean behin. Bai. Ideala niretzat. Bai. Nik bezeroaren araberako... Zerbitzu ematen duzu. Boa, ze hona, Arantxa. Ba, eskerrik asko. Zergatik uste duzu hainbeste kostatzen zaigula zahar esaten digutenean? Esan behar da, Bai. Baina, a ber, hori izan bezala da, baina ez berrotan bezortzetekin. Bueno, nire itxura beti izin da zer itxura osan nuke, eta umeke, por ejemplo, bai, berrota bostutekin, bai, senyor, esaten zu eta, gelitzen zaula eta, senyor? Eta, jo, karo, umiatzako senyor zea, a ber, eske, karo, edadiak ez du barkatzen. Naiz, izan, gazteo emateu, igual da, edadiak ez du barkatzen. Aktiboa izan behar da. Bai. Nila nahi lahatzeko... Zalantza gabe. Bai, aktibo, bai, hori bai. Nila nahi segituko jot, eta viajeki egiteko ere bai, eta nik aktibo. Eta gurasuna, bueno, para bezerse, buelta emango jot. Edukiko bazen aukera oraintxe bertan, zure 20 urteko pertsona horri zerbait esateko, perspektibarekin, zer esango zenioke? Bizitzen norbeak inberdula nahi duna. Nahi duna, baino inorre sartu gabe, eta zu sartzen bat emazazioa zertan, zeuk erten berdezula. Ez besti lagundu berdezula. Nik izan hori joke. Baina bizitzen nahi duna iteko. Hau asa? Koliflorra eta porrua. Eta horratzian dagoen, osea... Ez dago zer landatuta, ez? Kalabazakan egon dira. Orain kendu dute, zeo zer. Kalabazak. Patatia edo, gero iraiteko. Bai. Jarri behar ditugu lan hilaran. Beitu, amenik, No? ezta? Bai. Eta atxurbarik? Atxurbarik? Atxurbarik, esatu. Onak? Bale, eta albon jarriko dut, osea, hemen jarri dezaket adibidez. Bai. A ber, Aitor? Vale. So you're heading down the road in your taxi for 4 and you're waiting outside Jim's front door, but nobody's in and nobody's home till 4. So you're sitting there with nothing to do, talking about Robert Riger and his motley crew and where you gonna go and where you gonna sleep tonight. Eta pentsatu duzu nola zahartu nahi duzun? Bai. Hori askotan pentsatu. Ba, komunidadean. Ni gure jendearekin sartu. Osa, jendearen ingeruan eta belaunaldi desberdinak. Osa, belaunaldi desberdinekin nik uste beharrezkoa dela. Azkenean, haiek esan da, helduek esan dakoa beti izaten dute, eske zaharrekin gaudenean, azkenean zahartzen gara gehiago. Pertsona gazteak etortze zaretenean, bizitza emoten dozu, eta ados nagorrekin. Eta uste duzu posiblea izango dela? Bai. Nik Zakazu zalantzarik. Ez. Azkenean bakoitzak bedere bidea sortzen da, hemen nago. Eta nire txatago amets bat da. Orduan nik sortuko dut nire sartxara ni nahi dudan erara edo. Bai. Uste duzu, zahar egiten zaren enean bosgorailua daukazula, edo ez? Ez, aldrebes. Zaharrak ez du abotzik. Seme-alabak esaten dizute zer egin behar dezun, erakundeek esaten dizute nola izan behar dezun zeindua,
zuk deskansatu eta disfrutatu. Baina erabakiak hartzen diran lekutik urruti. Besteak hartzen dituzte erabakiak zure onerako. Dana da zaharren onerako. Baina zaharren ahotsak gutxitan entzuten da. Zahartzaroa ez da dana txarra. Eta gauza hona baditu. Eta besteak beste da, nik adibidez, eukidet, zuk baina askoz denbora gehiago ikasteko. Oso tuntuna beharko nuka izan, mende erdi horretan ezer ikasi ez banu. Haze polita den hori, ez? Bueno. Eukitzea ez, baina eukitzea sentsazio hori ez, ikasteko denbora eukidala, eta tare gehiago, zaharra egiten zarenean jarraitzen dozula ikasteko gogoarekin. Bai. Hori jarrera da. Beste bentaja bat da, filtro batzuk galtzen dirala. Ez beti, baina filtro batzuk galtzen dira. Adibidez? Barruan daukazuna eta amarralditan itodezuna, etzalako egokitzen zure sexuari, edo zure inguruan zenun gizarteari, filtroiek enduta, ateratzen da barruan zenuna, eta barruan zenun hori, iskutuan gorde dezun hori batzutan ona da, eta beste batzutan txarra da, ondo egin dezu gordetzearekin, baina zentzu horretan libreago egiten zaitu. Nik zar rebeldea izan nahi dut. Edo bazara? Alegintzen naiz. Baina badago jendea urteekin kuriositatea galtzen duena. Bai. Kuriositatea, poza, gauza asko galtzen dituena. Baina hori ez da galtzen zeruak lapurtzen dizulako. Galtzen da, zu tematzen ez zarelako, horren kontraborroka egiten ez dezulako. Gure amazenak, behin, hortaz izketan da, ama hiltzan, 86 urte zituela, esan edet, zarra, benetan, zarra hiltzan. Eta behin esan zuen, berak bizitzeko gogo hori zeukan azken egun arte, eta behin esan zian, egongo naiz gaxo, ohean, alako batean, eta helduko diet maindirei eta esango dut, oraindik ez, ba hori. Konparatu beharko bazenu, zahartzaroa urtaro batekin, zein aukeratuko zenuke? Udazkenarekin. Neguarekin ez. Negua eriotza da. Bueno, entziklopedia bat osatzen nahi geha, ez? Zepolita, ni amaitzera nijoa. Vale. Eta benetan bezan behar dizut amaitzeko, Arantxa, niri behintzat kriston bizitzeko gogoa eman didazula eta zahar egiteko gogoa. Orain arte, entzun ditudan gauzak askotan izan direlako. Zaharra egiten ari gara, pasado hau bizitzan, ikusi ditut ezakitzen bat gauza, eta abur bat zain izan naiz entzuteko. Zahar eta alai posible da. Zahar eta rebelde posible da. Zahar eta eder posible da. Ohituta zauden prismatik begiratzen diote Arantxak, Josemarik eta Ainarak zahartzaroari. Baina naiz eta pentsaerak aldatzen joan eta geroz eta tresna gehiago izan eskuartean, geroz eta gehiago dira zahartzaroari beldurra edo fobia diotenak. Ezin daukatu gogorra eta desegonkorra den garaia ere izan daitekela, 1000 arrazoirengatik. Baina horrek zahartzaroari bizigarri eta erakargarri izateko aukera ukatzen dio. Estetikoki ere denboraren markak izkutatzeko aleginak egiten ditugu. Adibidez, ia tintatuz edo zimurrak atzeratzeko kremak erabilita. Baina estetikatik arago doan gaztetasun bilatu bat balego? Entzun ondo, ikerlari eta zientzialari batzuek zahartzaroa sendatzeko aukera posible dela diote. Ileskorrak izan gaitezke? Baina hainbeste urrundu gabe. Belaunaldi berrianen bizitzak 110, 120 urte bitartekoak izango direla aurre ikusten da. Prez gaude hainbeste bizitzeko? Segurazki oso urrun ikusiko dute zahartzaroa oraindik gure gazteek, baina ziur nago zer esana izango dutela. Kaixo. Kaixo. Hasteko, lehenik eta behin eskatuko dizuet bakoitzari zahartzaroaren inguruko definizio bat emateko. Gauzia, niretzako zahartzaro izango zen, fizikamente zara nahi inkapasa, bai esperientziten asko dakosuna. Da hitz bat, esaten dozuna, apurtzu bildurre moten dugu. Ze da, igual, esango zenuna, bizitzako azken etapa.
nire ustez, niri ez dit bildurreik emoten, ze niretzarako garaipen bat da. Nik ez dakit, ibili nahi saiatzen definizioa bilatzen, igual definizio temporal bat baino esperientzial bat edo saiatuko nintzateke ematen. Ez dakit zergatik zaintzarekin lotzen dut, eta igual enuke beharko eta inkontzientea da. Zuen buruarengan pentsatzen duzuenean zahartzaroaren inguruan, zerbait ikusten duzue? Bueno, guzteko jatan, lasaitasunera heltzea. Osa, preokupaziorik barik, lasai bizi, inguratuta gure dasun pertsonakaz eta ondo bizi. Nik izan ikustot ondo heldutia, fizikamente. Osea, nik aurre aspektu nik ustot gehiago zartzarue. Gero ikustot, gerota hobeto heldu fizikamente, gerota gauze gehiago alzen gote zein, orduen gerota berandu helduko zartzarue. Nik eskatzen hau, ez dakit nire burua imaginatzen dudan ere. Osea, ez dakit aurrera eraman daitekeen zahartzaro bat, zahartzaro ideologizatu bat, zahartzaro aktibo, inkluso militante zentzu batzuetan bat, ez dakit posible den, ez dakit nik imaginatzen dudan neure burua hor, ez dakit iristen denean zer egingo dudan, iristen bada, ez dakit kezkatzen hau, baina ez dut oso argi ikusten orain errealki nola gauzatuko litzateken. Ez dakit saldu digutelako aguren irude hori zartzaroa dala, edo zartzorarekin identifikatu behar dugula, baina bai, egia da, etortze zaien aburora da, simurrak, ez dakit. Horragoa, ez izan zara lehena, fizikoki aipatu duen aztelakoa den zahartzaroa. A ber, atera desazue zuen mugikorrak, eta egingo dugu ariketa bat. Banan joango gara ikusten, aplikazio batekin, nolako itxura izango dugun zaharrak garenean. Aplikazio honen ustetan. Vale. Ez que neura itxe nahi. Literalmente, bueno, neura itxe da aman arteko oso zer bai, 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 horre behizek. Fua. Alasne. Epa! Bueno. Motomami. Benetan, Senyora bizkaitar bat. Bai. Boa, nik imaginatu dut Benidorren, Bai, aurra etxe, senyora bizkaitarra. Bai. Venga, goazen Maialeni ematera realismo tanta batzuk. Epa! Txabal! Zer da hori sinaz nire aita. Ostras, zer da hori? Boa, ona da, Bueno, Aner, gogotxu? Ez dakit. Goazen ikustera. Cuidao. Ostra. Boa, daukat, pixkan nire osabaren aire bat. Bueno, amaitzeko, nire txanda da. Bueno, nik izango dizuet argazkienetan nire ama naizela. Iguala. Ostras! Nire amaren iguala naizela. Ze iruditzen zaizue gorputz zahar bat? Ze iritzi daukazue gorputz zahar baten inguruan? Saiatzen naiz, gauza polit bat ikusten. Ikusten dozu esperientzia, ikusten dozu, gorputzen bertan, ikusten dozu irudikatute, ze pase dan, zer pase jakon da, tximurrek da dana, ikusten dozu eta esaten dut, guau, zemet paseo izen deuen, eta ze polite dan hori. Niri iruditen dazte, como zuzer miresgarri moduen. Nik ez dakit nolakoa den 85 urteko gorputz biluzi desiragarri bat. Nik uste dut horre dadien desiragarria itxasaitxuna gorputze baino gehiago buru dala. Nik uste dut desiragarri egiten dauena bebai dela zu desiragarri sentitzea. Zu ondo ikustea, zu mentalkita, zu gorputz moduen ondo ikusteak, igual beste pertsonak behizaten dugu, ostras, osasuntzu dau, ostras, ondo dau. Ez dakit desira beharrik edo sexu beharrik izango dugun zartzaruan orduan. Zuen gorputza noiz izango da zarra, zuen ustez? Noiz da ez desiragarri, noiz hasiko da ez desiragarria izaten? 70 piko. Pilo bat gazte dauz ikusten direla izpiloan eta ez direla sentitzen desiragarri. Iruditzen zait, ari garela ukatzen ez dakigun zerbaiti existitzeko potentzialidadea. Hau da, gauza bada, zuk konkretukizuk edo nik konkretukin nik, niretza dela hiperturbio imaginatzea nire aitona monak larrutan. Vale.
Baina, imaginatzea nik nire aitona monen adinean larrutan egin ezingo dudala, eta egin nahiko ez dudala bakarri dauzkadalako 86 urte, ez dakit, egoan nahi dut. Iruditzen zaizue geroz eta gehiago eskutatzen dugula, zahartzaroak usten dizkigun markak? Noski. Bai. Bai. Ni pentsu dut korronte bi egin zizela, da bat dala hori eskutatuta dagoena, eta beste bat dana justo kontrakue, erakutsitxa dagoena dana. Zuek nola irudikatzen duzue zuen zahartzaroa? Soka horretatik tiraka. Ez nik uste horrego marko zela, barne lanketa bat, bakoitzari zer iruditzen datu zerrit notzen zar. Eta oindeko gauza asko horrek eragusteko, hori ez erakusteko orduen zuk aldo zuin autua agurot erakutsi, hau ez duk gure erakutsi, ez? Gutxien kezkatzen dauena uste du dela alderdi fisikoa. Osa, nahiko nuke hori ere aske bizi, iraldagarri bizi, ez dakit. Baina gaur bizi dudan errealitatetik, gaur eraikin nahi dudan mundu ikuskeratik eta bizimodutik, nahiko nuke hori ere posible izatea zaharra naizenean, eta horrek kezkatzen dau. Hartuko duzuk esan dakoa, eta eskatuko dizuet telefono mugikorrak ateratzeko, aste hon egon garelako Arantxa Urreta Bizkaiarekin, zakit ezagutzen duzuen. Bera da, 75 urteko kazetari eta idazlea, eta hau da, zahartzaroaren inguruan esan diguna. Nere adinean, tokatzen da, eta hori esaten dizu gizarteak behin da berriro, niri tokatzen zait, disfrutatzea eta atzeden hartzea. Listo. Hortik aparte, ezin dezu ezer egin. Nola deskansatu? Deskansatuko dut hilda gero? Hil ere ezin diteke esan. Baina esaten da joan da, baina esaten da juntzaigu, zaharra ezin da esan, hil ezin da esan, baina zahartzen gera eta hiltzen gera. Barrein dozue? Pio gusta esto. Hori esan dagoena. Ezin gara la hil. Ezin esan hil egin txe. Osa, tio. Zupeta dezu, eskara hilko danok. Eltzen zara une horretara eta esaten dozu, zer ringo dut? Egon jarrite beti indoa moduen, jesarleku baten behituten zer. Ez? Osa, urte una eskalera, ingot berba jenteagaz, ez dakit, esperientzia bizi, osa, une hori bizi, ez? Zuek nahiko zenukete zahartzaro aktibo bat izan, eta irudikatzen duzue zahartzaro aktibo hori. Ez duzue ikusten nonbait, zeakit, gaizotasuna ator daitekela, lan baldintzak kaskartu, zare baten beharra... Zahartzaro produktibo bat gehiago, oza. Eske, uste dut, irudikatzen dugula asko horretatik ja, ezer aportatzen ez duen sujetu bat, eta ezer produktiborik emango ez diguna, eta beraz, bere funtzio bakarra dena guk zaintzea hiltzera itxaroten ari den bitartean. Bai. Kuriosoa izan da, ari garelako hasieratik aipatzen zahartzaroa eta zahartzaro horri karga eskorra kentzen, eta alako batean Arantxa Urreta Bizkaiaren hitzak entzuten ditugu, eta iruditzen zaizkigu iraultzaileak. Niri iraultzaile baino gehiago, ni pentsadot, neu pentsado, dena pentsado la berape bai. Nik... Ni identifiketa sentidu nahi beran berbakaz, esagot, eske ze importau esatie persona sarra dala, edo ze importau esatiek hilein je. Ze esan bizu, oza, danatako esan bizara korrektu, ez? Esan gauzek dizelez, nik dagotez, 80 urte, sarra nahi, aldo segidu gauzek itxen, edo ezintzo segidu gauzek itxen. Bitu, cosas de la vida, no? Azkanin bakotzari helduta atzo punto bat, eta batzuk ez helduten sartzarora. Zaharraren bizimodua etortzen zaigunean burura, hau da, imaginatzen dugun bakarra da, zahar hiltzera prestatzen ari den zahar bat. Eta guri ere argiki eta esplizituki esan zaigun bakarra, hori izan delako konbentzionalki esan zitekeen bakarra, eta beste guztia erreprimitu izan delako, da zahar eredu hori. Baina, heriotza asimilatzeko arazoa baldin badaukazu, heriotzaren inguruan heziketarik ez daukagulako,
Nola aldendu eredu horretatik? Eta hori beste movida bada gurea, nik ikusten dut gure mama, eta esaten dut eske ze pozik hilko den. Dauka, hiltzeko gogoa ez, baina zoriontsu hilko da, jainkoaren ondora doalako eta pasako duelako bizitza guztia. Bizi izena zointxarte, ondala urte bete, 98 urteko pertsona bategaz, birra mamagaz. Eta bere azken astean, eskatu zuen lasaitasuna, ekartzea abadea etxera, erreza eta lasai hil. Guri ez da asko erakutsi zelan lortu lasaitasun hori. Inok ez dakilakon. Horregaitik. Nork sanduko zaituzte zuek? Zaharrak zaretenean? Ni... Ez dakit. Ez du betzaten sartzara helduko nahi. Zemat urte biziko gara. Egun damar, zetako oso bizain beste? Zetako? Gazte ba, beldurre ikustotzezulako etapa horreri edo... Ikuste dutelako aburrimientu, Osa, momentu bat helduko dela, ezin esango zune ezerein, bakarrik esango zune, existidu itxaron zure familize zeurein etortera, berbaitzen, eta gero engo dia juen. Eta geratuko zara, irulagogun bakarrik zeure txian, eta zingo zu. Ez que nik ikusten dut hori, ez dut ikusten nolan. Ja. Osa, da, como, eredu bat beti erakutsi dozkuena. Etortea, zaintzea eta joatea, ez? Zuk imaginatu duzuna izan da. Zuk eduki duzula bikoteat. Eduki duzula seme-alaba bat. Lauak. Seme-alaba horiek nahi dituzun beste ondorengo. Zuri bikotea hiltzeizula. Zu geratu zarela bakarrik zure etxean, zure seme-alabak independizatu direla, eta zure seme-alabentzat karga bat bihurtu zarela. Hor movida da. Zergatik egin behar duzu aurreko guztia, okurritu zaitzun zahartzaro bakarrera iristeko. Ez que gauzean nik ez du pentsa momentu baten bez semalabako kitxien ez. Nik pentsa dutena, oina burriten maneien ni bakarrik onda etxien, aldoteneen gauzek, oina burriten maneien, ez du gure imagina ezin zotezen nien inbeste gauze. Ez da gozunin lagun guztizek hildatzu zenien. Ez da gozunin, ez que hauri gudote zan. Hauri nahu pentsaten ni. Osa, nahu pentsaten zarrazara nien eta ondo zauzenien. Osa, kontua lagun guztiak hiltzaizkizunean igual lagun berriak egin ditzakezula. Nik uste nahiz eta planteatu, etorkizun hori, inoz dakizu zer etorriko jatun. Inoz dakizu zer gertatu aldatun. Ari gara, mugei begiratzen diegunean, bakarrik alderdi medikoari edo osasunari bakarri begira, baina baldin eta behintzat planteatzen badugu bizitzea dela arnaste baino gehiago, ez da bakarrik akaso mugak edukiko ditugula gure gorputza osasunez ez delako preste egongo, baizik eta akaso ekonomikoki ez da biablea izango bizitza duen batera matea, akaso ez dugu edukiko teilatu bat, akaso ez dugu edukiko pentsio duin bat, akaso ez dugu edukiko zainduko baituen norbait, akaso ez dugu edukiko sozializatzeko inor. Eta hori guztia ere beharko dugu bizitzeko. Bai. Amaitzeko, hitz egin ditugunen ondoren, zuek nola imaginatzen duzu zahartzaroa aurrerantzean? Nola zahartu nahi duzue? Nik espero osasunarekin. Niretzako lagunekin egotea eta kaina bat hartzea ere da osasuna. Nik etor daitena. Osea, etor daitela gure duena. Nahi dut bizi nahi dudan bezala. Eta zahartu nahi dudan bezala. Eta horretarako aukerak edukitzea. Seguruenik ezingo dut eta nahiko dut behintzat horregatik kexatu. Eta borrokatu. Nik bai guztu, nik anerrek bai transmitu doztela hori aukerak alesati aukin. Berme batzuk gitxia, eta gero zeuk alesati elegidu zein elegiduko zuen. Ez faltati ezer. Hori bai guztot. Bai, nik ere lehenengo aldiz pasadut azteko, goiz oso bat zartzaroaz pentsatzen, eta eskerrik asko. Konturatu naiz, igual hemendik 60 urtera edukin nahi dudan bizitza erabakitzen gaur hasi behar dudala, beraz, etxera jongo naiz eta saiatuko naiz. Kansiedad. Erabakitzen saiatzen. Plangintza bat, ja. Eskerrik asko, Maialen, Oier, Alasne eta Aner. Aurreko mendeetan, pertsona zaharrak jakintza eta esperientzia iturri ziren gizartearentzat. Miresmen eta errespetu handiko figurak. Orain ordea, tabuz eta mitos betetzen eta etengabe ukatzen dugu zahartzaroa. Denok nahi dugu zahartzen joan,
baina ez zaharra izan. Baina noiz bait utzi beharko diogu gure etorkizunean gutxi inplikatzeari, behin gainean daukasula keskatzen hastea, berandu egizan daitekelako sarri. Gaur zahartzaroa, ta bihar zer.